bere biziko espero. Goizeko 8:00, kanguru lurmuturreko hondartza, Australia. Kanguru lurmuturreko alkate gisa, ohore handia da niretzat Areadolar Hotel ederra ofizialki irekitzea. Hene jainko maitea. Dandy surflaria. 12:00 Beverly Hillseko institutua. Mundiala da. Nahiko itxusia iruditzen zait niri. Baita zera ere, Sam. Gaurkoa berria eta futurista da. Arrautzak eta irugierra ala opilak zantzitzekin. Opilak. Oh? Itzela da, bai. Denak ez dira iritzi berekoak. Makel Andreak bere lanpostua galduko du. Ez da bidezkoa. Inor makina batez ordeztea. Arrazoi duzu. Ez dago eskubiderik inor langabeziara bidaltzeko. Zerbait egin behar dugu hori galarazteko. Guk biok elkarrekin. Esaterako? Panfletoak idatzi eta abanatu. Aspergarria! Elegite bat aurkeztu. Alferrik! Badakit, gozek greba hasiko dugu. Ideia paregabea da hori. Zuk uste? Bai, horrelako ekintza deigarri batek benetan ari garela erakutsiko du. Berria zabaltzera noa. Ene David oso arduratsua da politikan. Ez dakit ba, Sam, goze greba egitea ez da oso osasungarria. Gainera, modatik pasatuta dago barau egitea. David eta biok atsekabetuta gaude, hori da gogo falta duzuena. Kaixo, andereñoak. Garrantzitsua izango alda, Jerry, iraultza bat prestatu behar dut eta. Badakizue andereñoak zer diren tsunamiak? Bai! Ederki. Azken 3 asteotan, halako 3 olatu erraldoi... Olatu erraldoiak? Nik uste nuen tsunamiak saltxamoredun sushi empanadatxoak zirela. Aztu. Nola nahi ere. Halako 3 olatu erraldoi kerri turistikoak ondatu dituzte Fijin, Indonesian eta Australian. Tsunami hauek ez dira naturalak izan. Eta zerk sortzen dituen ikertzea nahi duzu. Hain justu. Azken tsunamia gertatu den tokira joango zarete. Australiako kanguru lurmuturrera. Hona hemen lantresnak, monopatin labaingarriak, bero sentsore 6.000, mugimendu hautemateko infragorridun betaurrekoak, sakatu eta luzatu punta lehergarridun ninja askazal petalo arrosa kolorekoak, ekaitzolatu termikoak sortzeko hile lehorgailua, eta azkenik, 24 orduko hile esprai super itxasgarria. Itzela! Ai, bala. Ala, jaina, ondo itxasgarria da, bai. Tira, hobe izango dugu abiatzea. Eskuak okupatuta dauzkazunez, neroni arduratuko naiz honetaz. Ordubiak, kanguru lurmuturreko hondartza, Australia. Hondartza hau mandiren arropak baino itxusiagoa da. Norbait ondo pasatzen ari da, la ere. Oh, begira mutil horri. Rock data! Ondo daukatilea, hortzak karbiak. Nor da Rock? Inguruko surflari profesional bikainetako bat. Ikusgarria benetan. Beste inork ez du zeharkatzen kiribila eta jauzi hirukoitzarekin amaitu. Ikusten? Kaixo, pitusak. Bakantzak pasatzera etorrita? Tira, hurbildu parrillara txitxia ezkutatu aurretik. Zer? Zer esan nahi du. Ongietorri neskako porra pasatzera etorri zarete, mesedez jan nahi duzuena amaitu aurretik. Txitxiak lurrin mega ona dauka. Zure sigizakei begira egon gara, topekoa. Guai. Adarra jotzen ari zarete, ala? Ni Clover naiz, eta pitusak Alex eta Sam. Zer da pitusa? Ni Rock naiz. Tira, trote egin behar dut, panpoxa. Ea topo egiten dugun. Zer?
Entzun aldiozue, ederra deitu dit eta ni berriro ikustea espero duela. Tira, ja etxe lurrera, Patusa. Ez, Pitusa da. Berdin dio, ez gara etorri surflariekin ligatzera, tsunamiak zer eragiten dituen jakitera baizik. Ah! Bai, ados, Pitusa! Ea gauza raroren bat aurkitzen dugun. Bai bitxia. Oh, hotel horretan aireotzeko poltsa bat dago? Azter dezagun. Ze hotza dagoen hemen, espioi izoztua izango naiz laster. Ze izan da hori? Nik ez dute zerrentzun? Zure sabela da! Gatek ematen dizun nazka, protestaren musika da. Davidekin batera hasi dudan gose greba zoragarriaren soinua. Atea trangatuta dako, lagundu pixka bat. Norbaitek piztuta utzi du airea ostekoa. Alez, izeber baten ondoan gaudelako egiten duen besteko hotza. Tsunamiak ekarriko zuen hoteleraino. Baina nondik ekarri du? Galdera da, lagin bat hartuko dut. Zure tripa zorriak berriro? Ez, oraingoan ez. Orduan ez dugu gauza honik. Elur jauzia! Atea blokeatuta dago. Zandiegia eroso egoteko. Jerriri deituko diot. Arratsaldeon, andereñoak, ondo Australian? Gezurra badirudi ere, hotzak hilik. Izotz lagin bat hartu dugu aztertzeko. Iker dezatela nongoa den eta guk zehaztuko dugu tsunamien jatorria. Osondo, deituko dizuet emaitzak ditugunean. Bien bitartean itzul zaitezte institutura. Bazkal ordurako iritsiko zarete. Bai, goseak amorratzen nago. Nola pentsatuko dut bazkarian munduan hainbeste bidegabekeria egonda. Herrimamu bat dirudionek, non eskutatu da jendea? Ara, hemen bera! Ikaskide maiteok, arduraz eta erantzukizunez jokatuta gose greba hau ahalbideratu duen neska aurkeztu nahi dizuet. Hona hemen, Sam! Berria zabaldu denean, hau batez jarri dira kausaren alde. Ero jazara. David, ez dakit zer esan. Ez daukazu ezer esan beharrik. Kausak berez hitz egiten du. Makel kalera badoa, ez dugu jango! Makel kalera badoa, ez dugu jango! Badakit, jatetxe japoniar batera deituko dugu. Rock hemen balego. Tira, argazkian ez da hain ederra ere? Hau ez da Rock, Frankie Dandi baizik. Surflari aparte izan zen garai batean. Ara, begira zer dioen. Surf egiteko munduko 5 hondartza honenak aipatzen ditu. Eta? Entzun, 5. Fidjin dago, 4. Indonesian, eta 3. Kanguru lurmuturrean. Alez, surf egiteko hondartzak dira tsunamien helburu. Urrengoa, Hego Afrikako Kirke Kala da. Sam erreskatatu eta goazen azkar. Arratsaldeko 4, Kirkekala, Hego Afrika. Hemendik enuke esango Kirkekala surflarien bilgunea denik. Ez dago ia hondartzarik, area lerro estu bat bakarrik. Gutxienez dena osorik dago oraindik. Baina ez luzerako! Azkarrako! Nire frimela ez da uretakoa! Lagundu! Lagundu! Zaldoz nirekin! Hauxe besterik enuen behar, zakur bat!
iritsi gara. Itzela! Gutxienez, surflariak pozik daude. Kirkekala surflarien bilgunea da berriro. Orain ulertzen dut dena. Zer ulertzen duzu? Tsunamiek ondartza kontatu barik lehen gora itzultzen dituzte surfekin ahal izateko. Andereñoak, aztertu dugu zuek aurkitutako izotz lagina. Karbono dioksidoaren kontzentrazioa eta karbono egonkorraren isotopoa aztertu ditugu, eta toki batetik baino ezin da etorri, Antartikako Leuba badiatik. Hantxe sortuko dira tsunamiak. Arratsaldeko ordu biterdiakia, Leuba badia, Antartika. Leuba badia, arimarik ere ez. Iritsi gara. Eskerrak, ezin ditut gehiago jasan samen tripazorriak. Zenbat aldiz esan behar dizuet, David eta biok gozegreban gaude. Ez egia izango. Eta non daude tsunamikumeak? Begira dezagun labarretan. Bizkorrago, Sam. Utzi bakean, ezin dut errekairik gabe nago. Gure erruzala. Utzi atxeden pixka bat hartzen. Inguratu egin gaituzte. Temperatura honetan altzairua bezain gogorra da izotza. Esan ba, ni ostikoka hasi aurretik. Hondartzako neska gaiztoak. Ondo ziratu, ondo igurtzi. Frankie Dandy! Nor? Surflari honenen aldizkarikoa. Berak idatzi zuen bost hondartza honenei buruz. Dandy kongietorria egiten dizue mondo ontzira. Zuzara tsunamiak sortzen dituena? Baiezkotikoa. Baietz esan nahi du. Badakigu. Surferako hondartza hobeak edukitzeko sortzen dituzu tsunamiak? Wow, neska argitsuak zarete. Eta zu hartaburua. Dandy gailentzen zen area toki hoietan garai batean printzesak. Bera zen hondartzetako erregea, jaun eta jabea. Gero lehorreko marrazoak etorri ziren. Hotelak eta dendak egiten hasi ziren hondartza guaienetan. Eusteko hormak eraiki zituzten bagatzarrak olarro bihurtzeko. Zer? Olatu handiak olatutxo. Eta orduan Dandyk istripu bat izan zuen. Dike berri baten aurka jo zenuen. Bai, Dandyk behatz tipia galdu zuen. Aberatxokitu batzuek edaritope garestiak zurgatzeko. Txikituak potxingoan jolasean dabiltzan bitartean. Zikoitz batzuen gatik, Dandyk bederatzi behatzekin bizi behar. 10 ordez. Azen azka! Eta nola eragiten ditu Dandyk tsunamiak? Mondoren laserkainoiaz baliatuta. Dandyk bere biziko gelapusketak zatikatzen ditu Antartikako ormatzarretatik. Gero ozeanoan murgiltzen dira. Izur efektua azeleratu egiten da eta tsunamiak sortzen dira. Lastima, pituzak. Ezingo duzue Dandyren garaipen mundialena ikusi. Hain handia izango da tsunamia. Los Angeles osoa ezabatuko du. Los Angeles? Los Angelesen dago Beverly Hills ere? Eta oraingoan, Dandy kolatuaren gainean egingo du bide osoa. Area pospolinak sartu irukote txoline eguzkia hartzeko oe ondagarri. Askatu! Askatu, maripurtzilok! Hemendik irten beharra daukagu. Nahikoa lan izango dugu. Saia gaitezen lanparak apurtzen ostikoka. Oh, akabo nire pedikura. Zer da hori? Uste dut mugitzen ari garela. Ekin jaurtik eta segidari! Ale, ziletik tiratu didazu. Zer nahi duzu egitea? Cloverrek atzazalak sartu dizkit? Ninja atzazalak! Clover erabili ninja atzazalak. Ongi, baina manikura ordaindu beharko didazue. Itxibegiak espioiak.
Berandutxo da. Laserra da! Bukatu dira zure tsunamiak, Dandi! Askana zazu silikonazko txolin horrek! Politoie, geldiarazteko garaia. Urpixka bat nahikoa da kentzeko. Ez daukazu iesbiderik, Dandi! Espioi kaskarrak eta tuntun alakoak. Alferrik zabiltzate, laster ezabatuko dudandik zuen mundua. Agur, hasi berriak. Hasi berriak? Hasi berriak? Aspalditxotik naiz ni arpidedun. Surfean joango naiz! Desbideratu egin behar dugu Los Angelesera iritsi aurretik. Prez zaudete, abiatzerago aziztu bizian. Bupen datu basearen arabera, tsunamia indargabetzeko modu bakarra da energia handiko estanda bat sortzea olatuaren aurrean. Ezin dugu. Dandiren azken jaurtiketak agortu egin du laserraren bateria. Zure sabela baino utxago dago orain. Tsunamira gerturatzen ari gara. Alferrik gerarazi ezin badugu. Eta ekaitzolatu termikoak sortzeko hile lehorgailua erabiltzen badugu? Nahikoa potentzia izango du mondoren motorrera entxufatzen badugu. Itxaropen bakarra da Los Angeles salbatzeko. Arratsaldeko 4, Venezia hondartza, Kalifornia. Ez dago munduan Dandi bezalako beste bat! Zer da hori? Entxufatu, Ales, entxufatu azkar! Listo! Clover, piztu! Bukatu dira zure surfak, Dandi. Espada ondo ateratzen arrainek jango gaituzte! Ez aipatu jan konturik! Itxiera bikaina. 9,2 puntu ematen dizkiot. Nire ondartza, nire olatuak, ez da bidezko! Lan bikaina andereñoak. Salbatu egin dugu Los Angeles! Eta gure dendagunea. Honenak gara, tira guazen hemendik. Ederregiak ara lantegi honetarako. Ez dut beste surflari bat ikusi nahi begien aurrean bizi naizen bitartean. Kaixo, Pamposa. Pituzak? Rock! Uin batzuk harrapatzera etorri naiz. Begiztatu dut uindura erraldoia. Mondiala benetan. Egiatan da, Frankie Dandiren kontua? Bai ezkotikoa, Dandik eragiten zituen tsunamiak. Ze pizzatua. Bero-beroa dago txitxia. Gerturatu eta hartu puskabana. Rockek dio, konbidatzen gaituela. Burgesak jatera, ulertu dugu, jan dezagun. Eta Makel Andreak lanpostua gorde dezan egiten ari zaren goze greba zer? Ni gozeak akabatzeak ez du ezer konponduko, ideia hobea daukat. Eguerdiko 12 Beverly Hillseko institutua. Rocken falta sumatzen duzu? Bai, baina bide ezberdinak jarraitzeko jaio ginen. Ni ikaslea eta espioia naiz. Bere bizitza, kutuna eta neska itxasoa da. Itzela. Kaixo, Pituzak.
Kaixo, bikote, ze moduz bake elkarrizketan? Tira, gauzak baretu egin direla ematen du. Nola lortu duzue? Beno, same konbentzitu egin gaitu ni eta beste ikasleak diplomazia bide hobea dela goseak akabatzea baino. Eta Makel Andrea zer? Kalera botako dute? Akordio bat proposatu diogu kafetegiko administrazioari. Kolesterol altua, hultzera izateko arriskua, tofusko hamburguesa bat hartuko duzu. Teknologia giza ukituarekin. Gokoko dut. Ondo moldatzen gara elkarrekin, David. Elkarrentzako eginak gara. Nebarreba gisa. Nebarrebak? Bai. Utzi du airea ostekoa. Ales, izeber baten ondoan gaudelako egiten duen besteko hotza. Tsunamiak ekarriko zuen hoteleraino. Baina nondik ekarri du? Galdera, lagin bat hartuko dut. Zure tripa zorriak berriro? Ez, oraingoan ez. Orduan ez dugu gauza honik. Elur jauzia? Atea blokeatuta dago. Hotzandiegia eroso egoteko. Jerriri deituko diot. Arratsaldeon, andereñoak, ondo Australian? Gezurra badirudi ere hotzakilik. Izotz lagin bat hartu dugu aztertzeko. Iker dezatela nongoa den eta guk zehaztuko dugu tsunamien jatorria. Osondo, deituko dizuet emaitzak ditugunean. Bien bitartean itzul zaitezte institutura. Bazkal ordurako iritsiko zarete. Bai, goseak amorratzen nago. Nola pentsatuko dut bazkarian munduan hainbeste bidegabekeria egonda. Herrimamu bat dirudionek. Non eskutatu da jendea? Ara, hemen bera! Ikaskide maiteok, arduraz eta erantzukizunez jokatuta gose greba hau ahalbideratu duen neska aurkeztu nahi dizuet. Ona hemen, Sam! Berria zabaldu denean, hau batez jarri dira kausaren alde. Ero jazara. David, ez dakit zer esan. Ez daukazu ezer esan beharrik. Kausak berez hitz egiten du. Makel kalera badoa, ez... Bere biziko espiko. Goizeko 8:00, kanguru lurmuturreko hondartza, Australia. Kanguru lurmuturreko alkate gisa, ohore handia da niretzat Area Dolar Hotel ederra ofizialki irekitzea. Hene jainko maitea. Dandy surflaria. 12:00 Beverly Hillseko institutua. Mundiala da. Nahiko itxusia iruditzen zait niri. Baita zera ere, Sam. Gaurkoa berria eta futurista da. Arrautzak eta irugierra ala opinak zantzitzekin. Opilak. Itzela da, bai. Denak ez dira iritzi berekoak. Makel Andreak bere lanpostua galduko du. Ez da bidezkoa. Inor makina batez ordeztea. Arrazoi duzu. Ez dago eskubiderik inor langabeziara bidaltzeko. Zerbait egin behar dugu hori galarazteko. Guk biok elkarrekin. Esaterako? Panfletoak idatzi eta abanatu. Aspergarria. Elegite bat aurkeztu. Alferrik. Badakit, gose greba hasiko dugu. Ideia paregabea da hori. Zuk uste? Bai, horrelako ekintza deigarri batek benetan ari garela erakutsiko du. Berria zabaltzera noa. Ene David oso arduratsua da politikan. Ez dakit ba, Sam, gose greba egitea ez da oso osasungarria. Gainera, modatik pasatuta dago barau egitea.
David eta bi. Hortzak garbiak? Nor da Rock? Inguruko surflari profesional bikainetako bat. Ikusgarria benetan. Beste inork ez du zeharkatzen kiribila eta jauzi hirukoitzarekin amaitu. Ikusten? Kaixo, Pitusak. Bakantzak pasatzera etorrita? Tira, hurbildu parrillara txitxia ezkutatu aurretik. Zer? Zer esan nahi du. Ongietorri neska koporra pasatzera etorri zarete, mesedez jan nahi duzuena amaitu aurretik. Txitxiak lurrin mega ona dauka. Zure sigizakei begira egon gara, topekoa. Guai. Adarra jotzen ari zarete, ala? Ni Clover naiz, eta Pitusak Alex eta Sam. Zer da Pitusa? Ni Rock naiz. Tira, trote egin behar dut, Pamposa. Ea topo egiten dugun. Zer? Entzun aldio zue, ederra deitu dit eta ni berriro ikustea espero duela. Tira, ja etxe lurrera, Patusa. Ez, Pitusa da. Berdin dio, ez gara etorri surflariekin ligatzera, tsunamiak zer eragiten dituen jakitera baizik. Bai, ados, Pitusa! Ea gauza raroren bat aurkitzen dugun. Bai bitxia. Hotel horretan aireotzeko poltsa bat dago? Azter dezagun. Ze hotza dagoen hemen, espioi izoztua izango naiz laster. Ze izan da hori? Nik ez dute zerrentzun? Zure sabela da! Gatek ematen dizun nazka, protestaren musika da. Davidekin batera hasi dudan gose greba zoragarriaren soinua. Atea trangatuta dago, lagundu pixka bat. Norbaitek piztuta... Dugu jango! Make kalera bada, ez dugu jango! Badakit, jatetxe japoniar batera deituko dugu. Rock hemen balego. Tira, argazkian ez da hain ederra ere? Hau ez da Rock, Frankie Dandi baizik. Surflari aparte izan zen garai batean. Ara, begira zer dioen. Surf egiteko munduko 5 hondartza onenak aipatzen ditu. Eta... Entzun, 5. Fitxin dago, 4. Indonesian, eta 3. Kanguru lurmuturrean. Ales, surf egiteko hondartzak dira tsunamien helburu. Urrengoa, Hego Afrikako Kirke Kala da. Sam erreskatatu eta goazen azkar. Arratsaldeko 4, Kirke Kala, Hego Afrika. Hemen dikenuke esango Kirke Kala surflarien bilgunea denik. Ez dago ia hondartzarik, area lerro estu bat bakarrik. Gutxienez dena osorik dago oraindik. Baina ez luzerako! Azkarrako! Nire rimela ez da uretakoa! Zaldoz nirekin! Hauxe besterik enuen behar, zakur bat! Jo, katxekabetuta gaude, hori da gogo falta duzuena. Kaixo, andereñoak. Garrantzitsua izango alda, jerri iraultza bat prestatu behar dut eta. Badakizue andereñoak zer diren tsunamiak? Bai! Ederki. Azken 3 asteotan, halako 3 olatu erraldoik... Olatu erraldoiak? Nik uste nuen tsunamiak saltxamore dun sushi empanadatxoak zirela. Aztu. Nola nahi ere.
Halako 3 olatu erraldoik herri turistikoak hondatu dituzte Fijin, Indonesian eta Australian. Tsunami hauek ez dira naturalak izan. Eta zerk sortzen dituen ikertzea nahi duzu? Hain justu. Azken tsunamia gertatu den tokira joango zarete. Australiako kanguru lurmuturrera. Hona hemen lantresnak, monopatin labaingarriak, bero sentsore 6.000, mugimendua hautemateko infragorridun betaurrekoak, sakatu eta luzatu punta lehergarridun ninja askazal petalo arrosa kolorekoak, ekaitzolatu termikoak sortzeko hile lehorgailua, eta azkenik, 24 orduko hile esprai super itxasgarria. Itzela! Ai, bala. Ala, jaina, ondo itxasgarria da, bai. Tira, hobe izango dugu abiatzea. Eskuak okupatuta dauzkazunez, neroni arduratuko naiz honetaz. Ordubiak, kanguru lurmuturreko hondartza, Australia. Hondartza hau, mandiren arropak baino itxusiagoa da. Norbait ondo pasatzen ari da, la ere. Oh, begira mutil horri. Rock data! Ondo daukatile.